Schuman adierazpena 1950 urtean egin zen, eta gaur egungo Europar Batasunaren oinarria izan zen. Hori dela eta, maiatzaren 9 horren urteurrena ospatu zen, Europaren eguna alegia, eta hazik Europa Direct zerbitzuaren bitartez bat egin zuen eguneko ekitaldiekin azken 9 urteotan bezala. Jai ospakizunak ostiralean izan ziren, Areatzako ikastetxe publikoan Bizkaian eta Gorbeialde Landagarapeneko elkarteak ere gogotsu hartu zuen parte antolaketa guztietan, dibertsitatean bat eginik ikurritzaren pean, irakasleak eta ikasleak aste osoan aritu ziren Europari buruzko gaiak lantzen. Hemen gaude Areatzako eskolan Europaren eguna ospatzen, 9. urtea hasi herri txiki bateko eskolara datorrela Europaren eguna ospatzera, eta beste urtetan bezala, bai, ospatzen ari garela da, pixka bat, Europa guztia lankidetza baten barnean lan egiten dugula, baina baita ere urte honetan bereiztea nahi genduna pixka bat da, baita ere gure kultura, tradizioak, ohiturak, eta zergatik ez gure produktuak eta kalitatezko produktuen inguruan festa berezi bat antolatzea nahi izan dugu. Hori dela eta umeak hemen ditugu tailer batzuetan, eta baratzak egiten ari dira, taloak prestatzen, eta jaten baita ere, eta beste hainbat gauza, egun oso on bat pasatzeko asmoz. Hasiko Europa Direct zerbitzua landagarapena bultzatzen eta sustatzen saiatzen da, eta horretarako bi bide erabiltzen ditu gehien bat, Europari buruzko informazioa ezagutzera ematea eta Europar Batasunak bultzatutako programak tokiz-toki garatzea.